Konturatu naiz desobedientzia zibilaren esparrutik joan naizela, pixkatitoizko aurtegiaren kontrako borroka, intsumisioarena ere bai, eta hori ez, ikusten dut ere azkenean animalismoaren esparruan ere desobedientzia zibila dela, batez ere orain erabiltzen ari den tresna. Kamila agertu zelikan Nafarroan niri tokatu zitzaidan, hainbat erreportai egitea horren inguruan, eta orduan hasi nintzen pixka gehiago esparru horretan sartzen eta batez ere jendea ezagutzen. Artzarekin ere bertzetoki batzutan ikusi dugu. Eztabaidak sortu dira, baina ikusi behar dugu ere hartzak ematen dula gauza honitz. Hartza izaten aldela ba, erronkari bezalako, ibar batentzako, ba, etorkizunerako giltza. Eta nik uste dut hortaz konturatzen hasi direla haiek ere orain. Nik erraten dut, ni animali guztiekiko errespetuaren aldekoa naiz eta gizakiak hortxe saltzen ditut hori xe. Ekologista bati normalean espezie bat inporta zaio, ez? Espezien egoera. Baino antiespezista gehiago doa animalien erabilerara eta animali bakoitzaren erabilerara, ezta? Osea, niri ez zaizkit bakarrik inporta desagertzeko arriskuan dauden espeziak. Inporta zaizkizu guztia. Hori da. Lortuko bagenu, osea, animalien industria hori desagertaraztea, arazoaren zatirik handiena desagerraraziko genuke. Animaliak produzitzen dituzten industria handiak eta produzitu erraten dut azkenean beren ikuspuntua hori delako. Produkzioa eta dira produktu bat. Ni veganoa naiz eta punto. Eta ez dut uste veganismoa denik giltza magiko bat edo arazo guztiak konponduko dituenik. Bakarrik aldatu zu dieta, baina zenbat egin dezake zure dieta aldatzeak. Pila bat, ulertzen?